Omenaldi txiki bat egin nahiko genioke berriki utzi gaituen gizon handi bati. Zentzu guztietan gizon handi bat urteak eman dituena hil arte osasun sistema publikoaren defentsan. Bereziki Tolosaldeko herritarrek gainerako eskualdetako herritarron osasun zerbitzuak izateko. Javier, zutaz ari naiz. Ezin eskertu, inoiz ezingo dizugu eskertu eman diguzun, eman didazun guztia. Beti eskuzabal, beti emateko prest, beti zorrotz. Zenbat ikasi dudan zugandik. Nork esango zidan, ostegunean bidali zenidan imeila, azken imeila izango zenik. 2012an legebiltzar honetan sartu nintzanetik beti egon zara hor. Osasun sistema publikoaren defentsan. Erraz esaten da, hamarkada oso bat osasun sistema publikoaren defentsan. Inork oraindik ikusten ez zituen arazoak azaleratzen eta konponbiderako aldarrikapenak mahaigaineratzen. Mundu guztiak ikusten ez dituenean lan hori egiten. Ikusten direnean erraza da egitea, bai? Baina inork ikusten ez dituenean, inork gutxi ikusten dituenean, azaleratzea eta gainerakoei ikustaraztea lan handia da. Topako buru, bihotza eta arima. Javier, borrokaren bide bat egin dugu eta emaitza ona izan da. Zuri esker. Orain beste bidea egiteko umezurtz geratu gara. Utzune handia utzi duzu. Baina zuk eraikitako bidean lanean jarraituko dugu. Ixiarrek esan digun bezala, osasun publikoaren defentsan jarraitzea, lanean jarraitzea delako egin aldizugun omenaldirik hoberena. Mugikor eta WhatsApp gabeko lagun kaskagor hori. Zugatik, bibazu.